Eskerrik asko tortzeagatik holako eguraldi petrolarekin da, baina nik uste merezi duela eta interesantea da eta bozgarria da hainbeste jende egotea gaur arratsaldeko 7:00. Uste dut ez dela kasualitatea, ez dela normala dela edo ulergarria dela Martin Ugalde beka generoa lantzea, ezta? Kontuan hartuta, hemen Martin Ugalde Kulturparke honetan darabiltzan edabideak eta edabideen inguruko, euskalgintza inguruan kontu honek dakan garrantzia eta dakan zentraltasuna, ezta? Edabidei dagokionez, ez dut ezer asmatzen esaten baldin badut hasieratik bere historian zehar eta lanketa berezia izan dula gaiak eta bi hitz nik uste dut izan direla nahiko garrantzitsuak, ardura eta kontzientzia. Ardura alde batetik edabideok dakagun o dakaten paper sozial horri buruz, munduak zabaltzen eta leihoak irekitzen, eta hor berdintasuna nik uste dut izan dela hasieratik lanketa berezia eskatu duen gai bat eta nik uste dut arduraz jokatu dela eta kontzientzia handiarekin iritzi sortzailea garelako azkenean eta mundu bat marrazten dugulako, ezta. Ez naiz luzatuko hortan, ez dut Maitek eta Izaskunek askoz gehiago dakitela gai honi buruz, baina ni bai azaldu nahiko nuke ekimenek zer egin duen kontu honen inguruan, berdintasun lanketari dagokionez. Hasieratik sortu zenetik hainbat lantalde osatu ziren ekimenen, ere ekimeneko lanetako bat zelako Euskal Edabideen arteko sinergiak landu, elkarrekin egin zitezken proiektuak pixkate pentsatu eta internetei buruzko edo teknologia batzordea egin batera eta sinergia batzordea egin batera eta publizitate batzordea egin batera berdintasun batzordea ere osatu genuen 2015an. Gure helburua zen jakitea beste edabideok elkarrekin egiten ziren gauzak elkarren berri ematea. Eta horretarako jardunaldi bat osatu genuen, Izaskunen Handaida ere egon zen hemen, parte hartzea handiarekin, da oso interesgarria izan zen. Eta hor balio izan zigun gutxora jakiteko bakoitza zer egiten ari zen eta bakoitza zer egiten zuen elkarri erakusteko, ezta. Eta horrei ez, berria taldeak aurkeztu zuen bere berdintasun plana, nahiko edabideen munduan aitzindari samarra izan dela alde hortatik ere bai. Argia taldeak aurkeztu zuen bere antolatze eredua, nun berdintasuna gai zentrala den eta horren inguruan saiatu diren antolatzen behien lan esparrua eta behien egitura guztia bateratu ahal izateko bizitza pribatu eta bizitza profesionala eta erujarrek beraien dekalogoa aurkeztu zigun, horako neurri batzuk arautzen dutenak beraien jarduera oro, eta Goiena taldetik Arantza Santestebanek azaldu zigun beraien komunikazio parekiderantz gidaliburua, horako gidaliburu interesgarri bat oso praktikoa komunikazioa nola egin erakusten duen, ezta. Hor somatu genuen interesa handia gaiarekiko eta ez zitzaigun arrotza egiten, baina neurri batean berretsi egin zuen genuen intuizio hori, ezta, jendeak jakin nahi zuela, ikasi nahi zuela eta batez ere garbi zegoen sentsazio bat zen edabideok behaien artean transmisio bat egin behar zela, praktiken transmisioa. Jende gutxi etorri behar zuela kanpotik guri erakusteko zer egin behar zen gai honetan. Neurri batean hasieratik ibili zielako edabideak lanketa horretan. Ordura, kontzientzia eta baita ere ikasteko eta horrela egiteko gogo nabari, ezta. Emakundeen begira taldean ere Euskal Edabideak oso presente egon dira, gero Maitek hitz egingo du gehiago hori buruz, eta Izaskunek ere bai.
Baina uste dut hor egon den parte hartzea bereziki esanguratsua izan dela, eta batzuetan balio izan dula berriro nabarmentzeko Euskal Hedabidok badugula behintzat zer erakutsi kontu honetan. Oraindik zer ikasi asko, zer praktika diferente egiteko asko, aurrera egiteko asko, baina zertaz lotxatu gutxi ere bai zeure aski. Aurten Emakundek zabaltzen dituen beka, ikerketa bekan, aurkeztu dugu proiektu bat, gure ustez oso interesgarria dena, eta da ikertu nahi dugu proiektuaren eta egituran artean dagoen lotura. Askotan asko begiratzen diogu ze produktu komunikatibok ateratzen diren, ze nola lantzen den hor berdintasuna, zer egiten den, zer ez den egiten. Iruditzen zaigu lotura handia dakala egitura eta erabakiak hartzeko prozedurarekin. Eta gustatuko litzake jakitea, ulertzea ze mekanismoak eta ze lotura dauden bi esparruen artean. Iruditzen zaigulako hortik asko ikasi dezakegula eta baita ere beste hedabidentzako ere bai baliagarria izan daiteke. Ulertzean nun hartzen diren erabakiak, nortzuen hartzen diren erabakiak eta hor zer emaitza dagoen gero produktuan, ezta? Aurten ere trebakuntzari buruz, trebakuntza bateratua jarri dugu martxan ekimenen, eta hainbat ikastaroari gara egiten ja, bai teknologiei begira, bai barne antolaketai begira, eta beste bat, ointxe abenduaren batean egin behar du bat konziliazioaren inguruan, Eluiarrekin egingo dugu, eta baita ere interesa handia sortu du ulertzeko nola antolatu daitezken lantaldeak, hain zuen ere, ez bakarrik zaintzai begira, batzuetan legeek eta hortarako bermea ematen dut ezta, zaintzak egiteko edo kanpoan ez hori bakarrik baizik eta personalki ere, persona erdian bezala nola egin dezaken bateragarri bere lana eta bere bizitza personala. Eta iruditzen zaigu berdintasunekin lotura handia dakala eta aurrean zen ere beste mota hortako beste ikastaro batzuetan sakontzeko aukera izango dugula. Nola ere, eta ez luzatzea erren, aurrera begira, ze erronkak dauzkagun eta, uste dugu lortu behar dugula gure eguneroko praktikak eta eguneroko praktikak eman digun jakintza eta ardura hori transmititzen datozen lankide, generazio berri eta haien kezketatik ere ikasten. Uste transmisio hori oso importantea dela eta hedabideetan nik uste egin dela ondo eta egin behar dela, jarraitu behar dela egiten. Lortu behar dugu gure praktika hori, batzuetan gorabehera eta imperfekzio guztiarekin, baina gainerako hedabidei ere erakusten. Eta haien aurrean haientzako ere baliagarri izaten. Zer iruditzen zaigulako eskaini dezakegu zerbait. Uste dut gure hedabideetan emakumeak izan direla lanketa guztia bultzatu dutenak, batzuetan imaginatzen dut bakarrare handian ere bai, baina pentsatu nahi dut konplizidadea ere lortu zutela eta ikusi zutela gainerako lankideen artean. Baina jarraitu behar dugu bultzatzen eta bultzada hori orokortzen eta sustatzen, ezta? Informazioan guardia ez jaisteko, hau da, aitzindari izaten jarraitzeko, alba da, ikasten jarraitzeko, eta elkarri formatzen asmatzeko, eta egituran ere aintzat hartzeko daukagun giza kapitala. Gero eta emakume kudeatzaile, zuzendari eta ordezkari gehiago egon daitezen. Hau da, behar dugu gure teoria hori, gero eta gehiago praktikara eraman. Goitik hitz egingo dut, bere papelak jusiko jataz.
Bueno, arratsaldeon, lehenik eta behin, esan gure dut asko posten nagoela hemen egoteak, Martin Ugalde beka emateko ekitaldi honetan. Eta pozgarria da niretzat baita ere, Alberto Barandiaran eta Maite Asensiorekin batera agertzea edabideak eta generoari buruz berba egiten. Eta bereziki emakunderen begirako batzordeari buruz berba egiten. Eskerrik asko beraz Maite, eskerrik asko Alberto eta eskerrik asko zelanez gonbidapena luzatzeagatik beka sustatzen duzuen Martin Ugalde Kulturparkeari, Berria Fundazioari, Elkar Fundazioari eta Jakin Fundazioari. Ekimen eta berriako ordezkariekin batera agertzea uste dut badela begiratik eta emakundetik aukeratu dugun lan egiteko moduaren isla. Izan ere, begirak 2013 urtean hartu zuen komunikabideen arloa lantzeko arlo modun, aurretik bakarrik publizitatea zen gure edo jorratzen gehiun arloa. Argi eduki genuen komunikabidekin eta agentziekin genero gaietan aurrera egiteko elkarlana izan behar zala giltza edo tresna. Komunikabideak beraiek izan behar zirela prozesu honetako protagonistak. Bestela lanak ez zuelako inolako eraginik izango edo behintzat guk nahi genuen eragina. Hasieratik genekien baita ere, eta zurok ere badakizue, komunikabideetan genero ikuspegia txertatzea ez dela gaubetik egunera lortzen den zerbait. Hemen ez daukagu, inork ez dauka makila magikorik, gauzak egun batetik bestera aldatzeko, urteekin ikasi dugu prozesuak behar direla ia denetarako, eta benetako eraldaketak lortu gure badugu zen gehiago, eta elkarlanean oinarritutako eta denboran iraungo duten prozesuak behar direla. Eta bidean, argi izan dugun beste gauza bat ere izan da, egin beharreko ekintza guztiekin pedagogia egin behar genuela. Hau da, pedagogia egiteko erabili behar genituela egindako ikerketak, baina baita ere begiraren barruan egindako ekintza guztiak. Eta hauen bitartez erakutsi beharrezkoa dela berdintasuna lantzea komunikabideetan, beharrezkoa dela genero ikuspegia txertatzea komunikabideen lanean, eta baita azaltzea segatik. Pedagogia edabide eta publizitate agentzietako profesionalei zuzenduta, alde batetik, baina bestetik ere pedagogia komunikazio eta publizitate hori jasotzen dutenekin. Uste dut gizarte hau gero eta sensibilizatuago dagoela berdintasunean oinarritutako gaietan, gero eta exigentzia maila handiagoa dagoela, eta hori kontuan izan behar dela. Beraz, begiraren lanarekin eta bertan lantzen diren tresna guztiekin nahi genuen baita ere audientzia kritiko horiek sortzen laguntzera. Komunikabidek eta publizitate agentziek gure gizartean duten eragina zein den ondo dakizuen, ni baino askoz ere hobeto, komunikabidek eta agentziek ardura sozial handia dute duzue gizarte honen balioen eraikuntzan, Albertok aipatu den moduen, esan behar dut baita ere ez direla ardura duten bakarrak, ez egia da, baina bai ardura oso garrantzitsua dute bizitza eredu, gorputza eredu eta portaera ezberdinen ereduak finkatzeko orduan, ez da? Eta horregatik, berdintasunaren aldeko lan honetan, komunikabideak aliatuak bezala behar ditugula argi daukagu. Informazioa, entretenimendua eta produktuek eta zerbitzuen salmenta eskaintzen dizkigute, baina horrez gain, mezuak eta balioak ere helarazten dizkigute. Askotan guk eskatu ere egin gabe eta konturatu gabe barneratzen ditugunak. Beraz, berdintasunak komunikabideak behar ditu, edabidek izugarrizko potentzialtasuna duzuelako berdintasunan oinarritutako gizarte bat eraikitzeko. Berdintasunak komunikabideak behar ditu, emakumeak estereotipoen morro izateari usteko, emakumeak ikusgai egiteko, emakumeen dibertsitatea erakusteko,
errealitatearen ikuspegi androzentrikotik ihes egiteko, emakumeen kontrako indarkeria nondik datorren azaltzeko. Bueno, errealitateak adierazten du, egoera ez dela nahiko genuen modukoa. Komunikabideetan oraindik neurri handi batean ikustezinak direla emakumeak, eta agertzen direnean, askotan agertzen dira biktima modun, edo agentzia barik, edo rol sexista agindupean. Eta komunikabideen bitartez, ikusten, entzuten, irakurtzen dugunarekin, azkenean ereduak barneratzen ari gara etengabe. Komunikabideek munduaren errepresentazio bat eskaintzen digute, eta haiengandik ikusten dugu hein handi batean zelakoa den mundua. Komunikabideek genero estereotipoak aldatzeko edo hauek betikotzeko duten ahalmena maiganean izan da duela urte asko, berdintasun politiken alorrean, orain dela 25 urte Beijingo emakumearen inguruko munduko konferentzian, orduan ere azpimarratu zen komunikabideen garrantzia berdintasuna lortzeko bidean, eta eskari bat egin zitzaien momentu hartan mundu mailako komunikabidei, emakumeen promozioa bultzatzeko. Ordutik eman dira aurrera pausoak, baina nahikoa da ikustea ze presentzia eta zer nolako pisua duten emakumeek gaur egun komunikabideetan egiaztatzeko oraindik asko dagoela egiteko. Euskadiko Berdintasunerako legeak ere azpimarratzen du komunikabideen garrantzi hori bere 26 artikuluan. Eta testuinguru honetan, begira aholku batzordeak duen helburua da errealitate mediatiko sexistei aurre egin eta eredu eta begirada berriak eraikitzen laguntzea. Gogoratu behar dut, begira batzordea, 1988an sortu zala, baina orduan, aurrean esan dudan bezala, publizitatearen arloan bakarrik zuela eragina. Eta 2013 urtean, bilbide berri bat hasi genuela, eta batzordeak komunikabideen esparruan ere lan egiten du. Ordutik, batzordearen zeregin artean honakoak daude, aholkularitza eskaintzea eta azterketak egitea, publizitatea edo komunikazioaren eremuan, komunikabide publikoek zabaldutako edukiek kode etikoak izan eta aplikalitzaten sustatzeko, publizitate eta komunikazio sexistaren alorrean sensibilizatzea eta prestakuntza eta aholkua ematea, herritarrek eta erakundek jarritako kexak jasotzea eta aztertzea. Eta nork osatzen du begira batzordea? Emakundeko idazkari nagusia da batzordeko lehendakaria, eta berarekin batera erakunde desberdinetako ordezkariak daude, ez? Eusko Jaurlaritzako lehendakaritza, hezkuntza, hizkuntza politika eta kultura, eta ekonomiaren garapena eta lehiakortasun sailak, EITB, Euskal Herriko Unibertsitatea, Emakundeko aholku batzordea eta EKA, kontsumitzaileen elkartea, hauekin batera publizitate eta komunikazioan adituak diren bi pertsonek osatzen dute batzordea. Begiraren ibilbide honetan, lehen esan dodan bezala, elkarlanean aritu gara, azken urteetan komunikabide zein publizitate agentziekin, eta emaitza batzuk lortu ditugu. Agian, ikusgarriena izan da iaz Euskadiko hainbat hedabidek eta publizitate agentziek sinatu zuten publizitate eta komunikazioez sexista izateko autorregulaziorako kode deontologikoa. Kode honek komunikazioaren arloan zenbait konpromiso jasotzen ditu, hala nola arlo eta eremu guztietan emakumeen protagonismoa sustatzea, emakume eta gizonen aniztasuna osoa erakustea, elkarrizketetan eta artikuluetan emakumei eta gizonei trata erabera ematea, emakume biktimizazioa baztertzea eta emakumeak gizarte eragile aktibo gisa ere erakustea, emakumeen fisikoari, sexu erakargarritasunari eta janskerari buruzko aipamenak saihestea, era guztietako emakumeen eta gizonen gorputzak erakustea, hizkuntza sexista ez erabiltzea eta genero ikuspegia erantzita duen informazioa bultzatzea.
Komunikabide eta agentzietako ordezkariak izan dira kode hau landu dutenak, begirak eta emakundek eskainitako babesa eta laguntzarekin. Lehen esan doan bezala, autorregulaziorako kode bada, hau da, komunikabidek beraiek dira euren lana arautzen dutenak. Lortutakoa, garrantzia bada ere, esango nuke, kasu honetan garrantzitsuena edo aberasgarriena emaitzaz gain prozesua bera izan dela. Komunikabideak elkarrekin eseri eta berdintasunaz hausnartzeko izan dute aukera hori, gure aldetik ere entzuteko aukera izan dugu, eta sortu dira sinergia batzuk. Komunikabideen arteko sarea sendotzea oso garrantzitsua ikusten dugu eta zentzu honetan begiraren hurrengo erronka komunikabideen sare bat sortzea da. Honekin batera, prestakuntza ere bultzatu nahi da, prestakuntza aipatu da oso garrantzitsua da, funtsezkoa gure ustez, beste gauza batzuk ikasten ditugun bezala hau ere, berdintasuna ere ikasten den zerbait da, eta horregatik hasi gara komunikazio eta publizitate ez sexistari buruzko prestakuntza eskaintzen bai komunikabide zein agentziei. 2016 urtearen bukaeran hasi eta 2017 urte honetan zehar kodea sinatu zuten agentzia eta komunikabidei eskaini zaie aurrez aurreko edo zuzeneko prestakuntza. Prestakuntza honekin komunikabideak sensibilizatu nahi ditugu, berdintasun ezaren inguruan, emakumeen aurkako indarkeriaren inguruan, eta hedabidek genero estereotipo eta rol tradizionalak desaktibatzeko duten gaitasunaren inguruan. Euren lana, genero berdintasunaren ikuspegitik egin ahal izateko gaitzea du helburu nagusia. Esan behar da, baita ere, komunikabide guztiek ez direla maila beretik hasten. Aipatu da hemen ere, euskal komunikabideen maila, ez da? Hau da, badaudela genero ikuspegiarekin eta berdintasunaren gaiarekin urteetako lana egin dutenak, konpromiso sendoa hartu dutenak eta ondorioz ohituagoak daudenak gaia landuagoa dutelako. Honelako ereduak edukitzea, Albertok esan dauen modun oso garrantzitsua da gainontzeko komunikabidentzako. Eta goraipatu nahiko nuke gaur, gauden lekuan gaudela kontuan izanik, eta nirekin batera dauden komunikabideak zeintzuk diren kontuan izanik, euskeraz lan egiten duten komunikabideetan aurkitu dugun hobetzeko gogoa, sensibilizazioa eta lanketa. Askotan pentsatzen dut euskal edabideek, euskara erabiltzen duten edabideek, barneratuago dutela, euskararekin bizi izan dutelako zer den ezarritako gutxiagotasun egoera bati aurre egitea. Zer suposatzen dagoen horrek, zein garrantzitsua den zeharkakotasuna, baita ere borondatea eta aldi berean denen ekarpenik gabe ezinezkoa dela edo oso zaila dela aurrera egitea. Euskara normaltzeak, euskara zabaltzeak, denon konpromisoa behar duen bezala, hala gertatzen da ere berdintasunarekin. Eta euskararekin bezala, bizitzako arlo guztiak daude hemen inplikaturik. Uste dut, euskararen aldeko lana irakasgai handia dela berdintasuna bezala, beste gai zeharkako baten aurrean aurkitzen garenean. Justizia soziala ari gara bi kasuetan, baina hau beste hitzaldi bateko gaia dela uste dut, eta gainera badaude gai honen inguruan azkenengo denporaldian asko hausnartu dutenak, beraz, enaz horretan sartuko. Berriro begira batzordera nator, begira batzordetik landu ditugu ere zenbait ikerketa, adibidez, publizitatearen arloan, jostailuen publizitate kanpainen ikerketa, edo hauteskundeetako, Europarra hauteskundeetako komunikazioaren sexismoari buruzkoa, eta beste batzuk. Begiraren zeregina nagusiki prestakuntza eta aholkularitza ematea eta sensibilizazioa eta ikertzea da, baina horretaz gainera herritarrek publizitatearen eta komunikazioaren eremuetan antzeman dituzten eduki eta mezu sexisten inguruko kexak jasotzeko eta tramitatzeko bidea ere izan da. Aurten, gailu mugikorretarako aplikazio bat aurkeztu dugu kexen bidalketa errazteko.
APP begira ezagutuko duzue. Iaz jasotako kexa gehienak honako gaien buruzkoak izan ziren. Estereotipo eta rolen indartzea, gaztetasunarengatik, argaltasunarekin eta gorputzaren perfekzioarekin, zerikusia duen edertasun eredu bakarra aurkeztea, komunikazioaren arloan, horrez gain, bakeza gehienak gizon emakumeen presentziaren desorekari buruzkoak izan dira, emakumeen ikusezintasunari buruzkoak, eta baita emakume eta gizonen irudi estereotipatuen ingurukoak. Bueno, nik uste dut, eta uste dut, zuk ere bardina pentsatuko duzuala, lan asko dagoela egiteko, baina aldi berean, ez dagoela atzera egiterik honetan, besteak beste, lehen aipatu dudan bezala, gizarteak berak bultzatzen gaituelako. Gizartea gero eta sensibilizatuagoa dago, berdintasunaren inguruan, hori argi ikusten dugu. Aurkeztu berri dugun berdintasunerako legearen ebaluazioan ikusi dugu berdintasunaren inguruko herritarren eskaerak areagotu direla eta exigentzia maila handiagoa dela gaur egun. Inoiz baino gehiago eskatzen digute herritarrek lan egiteko alor honetan eta eskaera honi erantzuna eman behar zaio. Eta hor dago gure erronka nagusia, baina baita aurrera jarraitzeko dugun indar handiena ere. Bukatzeko, esan nahi dut, komunikabide batek berdintasuna lantzen duenean, genero ikuspegia txertatzen duenean, giza eskubideen alde eta justiziaren alde egiteaz gain, horrekin batera, bikaintasunaren alde egiten dauela. Hau da, kazetaritza ona egiteko beharrezkoa dela genero ikuspegia kontuan izatea. Kazetaritzaren bikaintasuna, kalitatea, ere dagoela hemen jokoan, ez bakarrik berdintasuna bera edo giza eskubideak. Herritar guztiek ikuspegiak, lanak, bizitzak islatu behar ditu kazetaritzak, ona izan nahi badu, eta horretarako munduko populazioaren erdia diren garen emakumeak kontuan izan behar ditu. Eta kontuan izan behar du baita ere, jorratzen duen gai bakoitzak daukala zeresana genero ikuspegitik. Hasinaz elkarlana aipatuz eta horrekin bukatu gure dut, berdintasunaren alorrean arlo ezberdinetako eragileekin elkarlana guztiz beharrezkoa da, berdintasunezak arlo guztiak ukitzen dituelako eta bakoitzak gure eremuan zerbait egin dezakegulako. Eskerrik asko. Orain abernik zer esaten dudan. Nik batez ere esplikatu nahi nun, ezakit ondo entzuten den, esplikatu nahi nun, Izaskunek aipatu duena ere liburuxka hau nondikan datorren. Hau da, publizitate eta komunikazio ez sexistarako kode deontologikoa eta autorregulaziokoa. Hau da, azken zenbat denbora gongea 2 urte edo lantzen ibili ginen eta iaz aurkeztu zena, eta nire ustez begira batzordeak azken urteetan egin duen lan esanguratsuena dena. Eta lan oso importantea da nire ustez, batetikan edadura, tamaina eta hildo editorial desberdinetako edabideak jarri gintuelako berdintasunaren inguruan eztabaidan, gainera oso debate interesgarriak atera ziren, eta antzeman genuen ere behar genuela espazio bat eztabaidatzeko, zalantzak etengabeak zirelako, zalantza berriak eta debate berriak agertzen direlako etengabe, eta gutxienez lortu genuelako paper gainean gauza batzuk adostea. Paraleloki ere publizitate agentziek egin zuten beren prozesua, publizitate sexistaren inguruan, eta uste dut lan hori ere nahiko aitzindaria dela azken urteetan Euskal Herrian horrelako hausnarketa bat egitea berdintasunaren inguruan, publizitatearen esparruan, badakigulako ere publizitatean ze zailtasun dagoen horrelako perspektiba bat txertatzeko.
Eta gainera, prozesua oso interesgarria izan zen, baina emaitza ere oso interesgarria izan da, dokumentu oso baliagarriak adostu genituelako eta lortu genituelako erredakzioetan erreferente izan beharko liratekeenak. Eta diot izan beharko liratekeela iruditzen zaitelako oraindik dagoelako lan bat erreferentzialtasun hori lortzeko erredakzio barruetan, eta iruditzen zait hori dela ere bai begiraren barruan lantzeko daukagun erronka bat eta eztabaida bat, ez? Nola betearazi gure buruari jarri dizkiogun arau hauek, zeren gure buruari jarri dizkiogu, orduan konpromiso bat hartu dugu, bete beharko dugu. Nola bihurtu erreferentzial liburuxka hau, nola ezagutarazi, nola sinistu, eta zer egin hedabidetako kazetariek ez ezik, editoreek, zuzendaritzak, eduki arduradunek eta diseinatzaileek eta mundu guztiak eukitzea erreferentzia moduan eta barneratzea hemen datozen arau oinarrizkoak, ez? Eta gutxienez bikaintasunera iritsiko gera halako batean, baina Izaskunek esan du gauzak ez direla egun batetik bestera lortzen, eta bikaintasunera iristen garen bitartean gutxienez ea saiesterik daukagun oraindik gure inguruko hedabideetan ikusten ditugun argitalpen onartezinak. Orduan, hori da erronka bat, daukaguna oraindik lantzen jarraitzeko. Labur esplikatuko dut zer datorren hemen, dazkagu, 4 dokumentu dira, kode deontologiko bat eta 3 dekalogo. Kode deontologikoa da dokumentu nagusia, pixka bat oinarria ezartzen duena eta jartzen ditu printzipio batzuk. Berdintasun legeekiko konpromisoa, begirunea, porque berdintasun lege asko dauzkagu inguruan, berdintasunarekiko eta diskriminazio ezarekiko konpromisoa, indarkeriare gabeko bizitzaren aldeko konpromisoa, eta pixka bat, marko bat, orokorra nahi bada, lotura daukana edabideok daukagun ardura sozial horrekin, ez? Eta bai Albertok eta bai Izaskunek aipatu dutena, gure eratzukizuna sozializazio prozesuetan zein pixu daukagun, ez? Albertok esatezun iritzia sortzen dugula eta mundu bat marrazten duguna, ez? Deitzen dioguna iruditeriak. Jendeari daukagu kapazitatea jendeari esateko ze mundu imaginatu dezakeen eta ze aukera sartzen zaizkion buruan eta aukera berriak sartzeko. Eta ez da ardura txikia. Eta ordun gure gai honekin zabaldu ditzazkegun aukerak mundu bat dira. Eta hori oso emozionantea da, baina kontuan egin behar den lan bada. Dekalogoak bestalde, sartzen ditu gero beste printzipio batzuk igual dauzkatenak lotura gehiago gure eguneroko lanarekin, emakumeak ikusgai egiteko konpromisoa, estereotipoak eta genero rolak baztertzekoa, emakumeen zein gizonen aniztasuna erakustekoa, eta akaso erantzi genezake emakume eta gizon ez diren hoien aniztasuna ere erakustekoa, eta abar. Orduan, kodeak ezartzen ditu lehentasun, zutabe nagusi horiek eta ondoren dauzkagu 3 dekalogo. Dekalogo bat publizitate ez sexistaren inguruan publizitate agentzientzat eta kazetariontzat dauzkagu 2. Bata komunikazio ez sexistaren inguruan eta bestea emakumeen aurkako indarkeriaren informazio tratamenduaren ingurukoa. Lehen dekalogoak, komunikazio sexistari buruzkoak, ematen ditu giltzarri batzuk emakumeen eta gizonen presentzia eta tratua parekatzeko. Funtsean, emakumeak agertu behar dira, gehiago eta hobeto. Orain gaude infrarrepresentatuta eta gainera dauden representazio horiek ez dira zuzenak, askotan dira estereotipoen arabera, rolei atxikiak, orduan horri buelta emateko ematen ditu gomendio batzuk dekalogoak. Emakumeen protagonismoa sustatzea, gizonen maila berean erakustea, pixkate emakumea dituei ahotsa ematea, sektore feminizatuei eta maskulinizatuei pisu berdina ematea, estereotipoak saihestea berriro, gorputzarekin eta erakargarritasun fisikoarekin lotutako
kontu horiek guztiak baztertzea, hizkuntzaren erabilera sexista baztertzea ere bai, sexualitate ugariak islatzea, eta baita ere genero ikuspegia beste diskriminazio molde batzuekin gurutzatzea, eta hori uste dut oso interesgarria dela dekalogo honetan txertatzea, zeren gainera intersekzionalitatea deitzen diogun hori ere bada feminismoaren barruan gaur egun zapalkuntza anitzak eta zapalkuntzen arteko harremana ikertzeko tresna oso interesgarri bat, eta orain mugimendu feminista ere bai asko lantzen ari dena. Funtsean, eta Izaskunek oso ondo esplikatu du, dekalogoak gonbidatzen gaitu genero ikuspegia gure eguneroko lanean eta eguneroko edukian txertatzera, azken batean kazetaritzari ematen dizkiolako baliabideak. Guk esaten baldin badugu sexismoak eta patriarkatuak gurutzatzen dituela gure bizitzak, gure egitura guztiak eta gure gorputzak, kazetaritzan hori kontuan hartzeak emango digu errealitatea aztertzeko beste tresna bat edo beste tresna batzuk, eta horrek aukera emango digu gure kazetaritza lana hobeto egiteko. Eta guk askotan esaten dugu kazetaritza feminista egitea edo genero ikuspegia txertatua daukan kazetaritza egitea dela kazetaritza hobea egitea. Ez da bakarrikan konpromiso bat, baizik eta gure lana ondo egitea. Bigarren dekalogoak, indarkeria matxistari buruzkoak, mortizkeria mota horrekin lotutako albisteak eta nola jorratu giltzarriak ere ematen ditu. Batetik mintzatzen da enfokeaz, argi usteaz emakumeen aurkako indarkeria giza eskubideen urraketa bat dela, ez dela gertakari isolatu bat, askotan hau errepikatu behar da, zeren leku askotan horrela ikusten dugu representatua. Bortizkeria hori egiturazkoa dela eta indarkeriaren dimensio osoa utzi behar dugula agerian. Eta horrek dakar, horrelako albisteak ez tratatzea horikeriaz, ez ematea balio informatiborik balio informatiborik ez daukaten xehetasunik, eta bortizkeria ez justifikatzea adibidez. Eta hori esango nuke duela oso gutxira arte edabide askok egin dutela inolako lotsarik gabe. Horretaz gain, dekalogoak ere ematen ditu jarraibide praktiko batzuk, terminologiari buruz, zein terminologia erabili daiteke, zein iturritara jo beharko genukeen, edo zein iturritara jo beharko ez genukeen, adibidez bizilagunen lekukotzekin eta zein zailtasun dauden errelato koherente batean txertatzeko, eta zein informazio eman adibidez erasotzaileaz eta biktimaz, eta horren inguruan luze debatitu dugu begiraren lantalde horren barruan, erasotzaileen errugabetasun presuntzioaz, asko hitz egin dugu, biktimen identitateaz ere bai, eta eztabaida horiek segurazki eduki beharko dute jarraipen bat, zeren ez dira debate itxiak, eta matiz asko daude, eta oso gai interesgarriak diran eta etengabe behartzen gaituztenak gure burua kuestionatzera eta gure lana kuestionatzera. Amaitzeko, Martin Ugalde beka emateko ekitaldi honetan, esan nahi nuke, hola hartuko dut baimena nire buruari, asko poztu ninduela prozesu hau amaitu genuenean, eta oso harro sentiarazi ninduela ikusteak berriaren estilo liburuan jadanik agertzen direla, eta segurazki egunkariaren estilo liburuan ere agertuko zirela. Kode deontologikoan aipatu, ez egunkarian ez, berrian gauza asko egin ditugu oso ondo. Baina berriaren estilo liburuan agertzen dira, kode deontologiko honetan aipatu ditudan puntu gehienak, ez? Ageri da indarkeria matxista giza eskubideen urraketa bat dela, ageri da biktimen duintasuna errespetatu behar dela, ageri da estereotipoak eta topikoak saihestu behar direla, ageri da tratu simetrikoa eman behar dela, informazio iturriak orekatu behar direla, ageri da sexu aniztasuna islatu behar dela, eta, segurazki bide luzea daukagu egiteko oraindik, eta gainera erronka desente jartzen dizkiogu gure buruari hasten garenean honi buruz pentsatzen, erronka asko ditugu intersekzionalidadea, lehen aipatzen nuen intersekzionalidade hori edabideetan lantzerakoan adibidez.
erronka handi bat da ere bai emakume gizon binomiotik ihes egiten hastea ere bai hedabideetan, baina ausartuko nintzateke esatera ez gaudela leku txarrean edo gure abiapuntua ez dela guztiz txarra, eta dudarik gabe uste dut arlo horretan aitortza egin behar zaiela duela ia 27 urte, Euskaldunon egunkarian kazetaritza feministaren lehen haziak jarri zituzten kazetari haiei eta lankideei, ez bakarrik kazetariak, baizik eta lankideak, sarri Albertok esan duen bezala segurazki oso bakarrik egin beharko zutelako lana edo erresistentzia askorekin. Haiei nik uste dut haiei zor diegula egun zapaltzen ari garen horko erredakzio hortan, zapaltzen ari garen zoruaren sendotasuna. Beraz, eskerrak aitzindari haiei.